Globalizazioak hezkuntza eredu berri bat eskatzen du. Honi aurre egiteko sortu da hezkuntza testuinguru multikultural eta eleanitzetan master ofiziala, 100% online eskaintzen dena. Komun masterrak eskaintzen duena oso lotuta dago eskolaren beharrarekin. Azken finean, guk hemen Euskal Herrian daukagu hezkuntza eleanitz bat, eta eleaniztasun hori lotzen da gainera kulturartekotasunaren trataerarekin. Komun masterrean sustatzen duguna da eleaniztasun gehigarria. Horrek esan nahi du, euskara gure herrian hizkuntza gutxitua izanik, euskeraz ardatza izan behar dela ikastetxean. Eta horrekin batera, landu behar dugula bai, gainontzeko hizkuntzak era koordinatuan. Gure masterrak bi ibilbide dauzka. Ibilbide bat profesionalizantea, alegia profesionalak formatzeko, eta beste bat ikerlari bihurtzeko oinarria ematen duena. Badakigu gaur egun gizarteak eta hezkuntza sistemak eta elebitasunak eta kulturartekotasunak sekulako erronkak dituela. Metodologia hauen bitartez ikertzaileak egin ahal izango duena da hurbildu errealitate horietara eragiteko hurrengo batean. Ebaluaketa jarraian, praktikan eta proiektuetan oinarritutako ikasketa prozesuan, tutoretza pertsonalizatuan eta testuinguru errealetan oinarritutako ikasketa prozesua eskaintzen dizugu. Berrikuntza proiektuak abiatzeko formazioa eta balioak izango dituen jendea formatzea da masterraren helburua. Master hau dago zuzenduta ez bakarrik irakasleei, baizik eta hezkuntzaren munduan orokorrean dauden langile guztiei. Zeuk aukera ezakezu hizkuntza, zein erritmoa. Aukeratu Mondragon Unibertsitatea online ikasketak eskaintzen dituen abantaila guztiez goza dezazun.